Encante Productions. Azken urtetan, flixitzak garrantzi handi hartu Zumaian. Flix hotela dakau, flix denda, baita flix txakolinare. Horren aurrean, flixtegia sortu dugu. Gaur egun arte, eguneratu ditu unitzak harrapasetuko dugu. Aitor? Flixtorra, Zumaiko txoixua. Eroski zurekin. La Navidad es uno de los momentos que escogemos para reunirnos alrededor de una mesa con los que nos importan. Ona, Peru? Zumaiko kristala garbitzeko. Flixa. Egarra. Beste ikan maneix? Bai. Fish and chips. Badakazu Fish and Chips. Zer? Fish and chips! Sondo. Ia hitz gehienak egun hartuta dazkau. Alare hitz zaien egatzea eskigu. Adibidez, fregona. Flixona. Ez. Frego flixa. Ez, guazen pentsatzera. Azkeneko kongresuen eragien nuen bezala. Frego flixa. Azkeneko kongresuen eragien nuen 14.8. Guazen gauzak ondo pentsatzea. Guazen, burua lasai eukitzea eta gauzak ondo itea. Hau ez da prometako kontua. Euskera gamba zekela, ezekela fregona. Hostia, zioki. Flix basa? Xo! Flixa barrasta! Xo! Xo!